lagundu, egon, hartatu. Gure bolondesak txorba dira, ez? Jose Bartola, arratsaldeon. Kaixo, ze moduz? oso, no? Egun gogorrak izan dira zuentzat? Bueno, pixka, bai. Dia Gipuzkoako presidente ordea, zara? 32 urte dian. Hori da. Saltu ditzan gidari bezala eta ordezkoti gauza pilo bat iten. Presidente lanak ere eginda, orain presidente orde, Bai. zabiltz. Bai. Zegoera raro bizi izan dugun danok gizartean eta zuek erakundean, noski? Bai, azkenean denok bizi dugu gauza berezi bat. Orduan horren abera, guk ere, azkenean gu egokitu itegea, Azkenean guri izaera hoxe da, ez? Hasi ginen ezkeotik, dia 76an hasi izan, ez? Adina berdinak, diatan igainaz, kasu ez. Orduan, hasi ginen ezkeotik, lehen bizizian istripua, kaleko istripua, gero zen mendian, gero zian bestelako hausak gero izan dira, atxonak, gizarten beharrak, bete eta horren arira, azkenean beti izan da egokitu eta moldatu, azkenean Gipuzkoarren euskaldunen beharretara egokitu, ezta? Osea, ikusi ze behartzuen eta azkenean bereiek ere gugan kiston konfiantza jartzen du. Orduan, gure, ez dakit, 30ko aurrekontuen 30 azkenean beraiei esker da. Orduan, alde hortatik beti egokitzen eta ikusten ze beharrak zuen. Orduan, hori nola gure izaeran dago, kasu honetan ere, urte hauetan guztietan esan diazu, hamarkada hauetan guztietan, helburua arreta eskaintza eta laguntza hori. Zaintza, arreta eta, aurreneko urtetan zen arreta eta azkenean jendiakin ze beharratzea ezkan ikusia eta gero hortik formazioak ikusi hasi ginen, formazioa ikusi genuen azkenean gure esperientzia una zala denei pixkate bideatzeko eta erakusteko. Eta hortik aurrera... Bolondrez lana da. Borondatez zoazte arabe bai. Zeo zer izan behar du, ara hurbiltzen den pertsoniak bai, ez da izaera aldetik esan dira, azkenin gure lana hau da, egiten dugu, gure izaera hori dalako, eta purtsu bete esan dako, egin lana, segurazki izango dalako lelau egin, eta gero pentsatu zuen kasuan. Bai, azkenean sartze zeanean, olako erakunde batea, gure azkenean bakizue diak, detente ayuda, gelditu eta lagundu. Orduan, horren arira hemen sartze zeanean bakizu zer dakasun, Azkenean, alde batetik borondate hori eukitzea, jakitea, jendia nola aten ditu ikastea eta formazio pilo bat jaso, azkenean aldan zerbitzu honen emateko. Ez dakaz ikusirik soldata kobratzea profesionalizateko, orduan hori ere oso sartuta akago, Azkenean bolondrez izatea ez duela denetako balio. Azkenean soldate eduki gauzak oso ondo behar dira. Orduan hori beti oso sartuta eduki dio, azkenean eusparitzak diak fundatu zuenak, azkenean behak esate zigun gauzak oso ondo behar dira eta jarraitu gauzak ondo nahitenak. Hasierako egunetan, eta COVID-arekin eta koronavirusa zegoela jakinda, hartutako erabakiak bai, egunez egun, pausuz pauso joan gara danok, geure buruarekin, instituzioak, danok, ezta? Asko improvisatu dabe bai, beldurraiek hasierakuek denetarik egin duzue? Telasko maskarillak eskatu, maskara horiek gero garraio publikoetan banatu, desinfekzio lanak ere egin dituzue, denetarik egin duzue, arreta hori, zaintza hori, jende nagusiari lagundu, denetarik egin duzue, irakaspena zeuen artien bebai apurtxuet lotzeko balioko zuen honek danak, ezta? Azkenean, lantalde hauetan ikusten bazu bete beharra bat eta oso zehatza, guain kasu honetan bezala, azkenean ikustezu hori dena betein behar dezula, aldan ondona, azkenean lehen osaten nuna gure izaeran hoxe da, horren arira dena horti bideatuta junda azkenean esan dezuna oso ondo esan dezu, zaintza azkenean prebentzio lanetan eta ikusi ze etorri leiken jendia, ze beharra dazkan, konpra itea, azkenean datuak oso potoloa dira, azkenean Osakidetzak zakan behar bat farmaziko eta azkenean botikan asuntuakin horrekin 15.000 dei
osea, errex esatea, ez? Baina maoz itea, jende guztia, berz emozion, zer zakan, zer beharrezazkan, eta lago gauza pila bat esan dituzun bezala. Maskailekin ere oso potente izan da dena, ez? Azkenean beste jendia gui esaten. Eta kasu gogorrak, iruditzen zait istripu baten bebai, eta kasu gogorrekin bat egiten duzuela, baina kasu gogorrak telefonoz bebai, koordinatzen ibili zara zu, eta koordinazio lanak egiten, ez da? Baina beldurtut egon da jendea bebai, jarri behar zara bere azalien lan asko da, hau dana, eta askotan kasu gogorren aurrien zeuepe, azkenien zeuen lana egitera zoazte, tartatzera eta laguntzera, eta olakuek begongo ziren asko. Bai, jendia azkenean bere beldurra bialdu itezizun, eta azkenean, eta zure beharra zan jendia lasaitzea eta beti azkenean adiazi zu asuntoa kontrolatuta kasula, ez? Hoi ez da erresa. Alde hortetik, gure berondezak, dia ni esatetan altxor badira, ez? Azkenean hemen herriko jendia da, eta jende euskalduna, guetzerako jende euskalduna, eta azkenen nahi duna da beste laundu. Eta ikuste ere zenbat jendia dagoen gui launtzeko ere, ez? Sortzean lotura hori, Gipuzkoarrekin, euskaldunekin kasuentan, gu azkenean erakunde bezala, euskalduna jaio gea, ezin gea konparatu beste erakunde batzuekin, Gurutze Gorriarekin, Karitasunekin kasuentan, ez? Baina beraiek eskatu digute gui launtza. Orduan alde hortatik gudakaun zena hori, eta azken almen txiki dakauta da oso azkarra gehala eta zitun egokitze gehala, ez, beharretara. Kasu honetan, Bolondresak eta gure azkenean erakunde osoa, aurkeztu du eta demostratu da, holako ez beharra dago zingo dugu, benga, moitu, ez? Moitu eta hori behar dugu handik, azken zu, hainbeste esan dituzunak, ez? Beiratze zu eta esate zu, diak, gure usuaitza esan zunean, azken errepidean, Asociación de Ayuda en Carretera, ez? Sortu zanean. Orduezketik behiratzen gauza ditugu, eta nola egokitu gehan, azken Gipuzkoarren euskaldunen beharretara, ez? Josep esaten gabiltzen, eta oso era handian hitz egin gut, eta orokorkerietan erorita, baina elkar ulertzeko balioko du honek danak bebai. Mundu aldatu dala, mundu aldatu duela honek guztiak esaten danien, iruditzen zaitanok pentsatu dugula momenturen baten ze garrantzitsua izango dan elkar zaintza sareak osatzie, ze garrantzitsua dan arretarako behar dugunien baten bat horregotie, esan didazuna 15.000 dei zain, zeu basara telefonuen bestaldian zauzena nahi duzu erantzun bat bebai, ezta? Balioko aldu honek aurrera begira ikusteko honen guztiaren garrantzia, esaten gabiltz, ezinbestekoak diren zereginak zeintzuk diren gizartean. Ni beti odiak dakan izaratik positibo geha. Azkenean behar bat ikusten pertsona baten gaizki ikusten bali badeo, azkenean gure lana da pertsona hortik ateatzea, ez? Orduan, erronka nagusia gutzako hoxe da. Eta alde hortatik ere oso garrantzitsua da jendia adieraztea, hau azkenean oso goguan eduki behar deula. Goain ikuste deunian ostea, jende guztia, da bilela, maskaila zik, nahi pena handi ematet, esatet. Hainbeste lan, goain izan duzu bezala, hainbeste lana, hainbeste gauzak ikustituen bezala. Sakrifizioak eginda, baina? Bai, eta sakrifizioa, eta, zenbat jende, eta gaina oso momentu latzak pasadia. Ez zaude kutsatuta, ez zaude kutsatuta, zu zaude kutsatuta, zure lankidekin azkenean kutsatu ingo dituzu, etxekoak kutsatuko dituzu, azkenean jendiakin zu zaudenean, zu nahi desuna da, atenditzen pertsona hori ez ekitzea, eta zu zoaz, zaintzea. Eta kutsatu ingoet, eta orduan hori bolondrez batentzako izugarrizkoa da. Oso gorraitea, Bai. Esaten gabiltz, honek guztiak kontuz zorain datorrenarekin eta hasi gara deskonfinatzen honek gauze danak, eta barriro nahi dugu egun batetik bestera, horlakoak garalako, dana izan, ezta? Esan duzu ezuepe bai, eta goten zarete jaialdi handietan eta laguntzen eta pasentzi sarteko, ezta? Eta pausuz pausu joateko danok eta bakoitzaren erresponsabilidade hori. Hau guztia ondo ateratzeko aurrerantzien bebai. Bai, hasieran gure kanpaina izan zen gelditu etxean gelditu zaitez eta gugu jungoa zui launtzea, eta kasu honetan ni esan nuke lasai
ez gelditu, baino ez abiatu ero bat bezala, guaindik ere hor dago, eta esaten duenez etorringoa, orduan ikasin behar dugu. Gipuzkoarrak, azken euskalduna dakau gauza hon bat, oso txintxua gela, niritzia hoxe da. Oso gainaz, kasu honetan, ikusi ala, txintxua gehala, eta olako egoeretan ere jendiei laguntzeko eta geon artean azkenean herri bezala hoi dena aurrera ateratzeko gai gehala eta oso jarrera honia jartzea. Arde hortatik gozamen handia da gizarte honetzako lan egitea. Gu azkenean gure, esan dizut, gure indarra da hemengo jendia, bolondrez egiten diana, eta beraien diruei esker gui laguntzen ibiltzena. Gure azkenean izaera dena hemengoa da. Izaera, lana, lan egiteko gogua dena hemengoentzako eta olako zena dakau, beti esatez baino. Joseba, baten batek, eta olako zena izan da, erakundea zabalik dago. Baten bat hurbildu nahi bada, ateak zabalik? Bai, ez da baino garazoik. Ez, era batea bestea. Azkenean gogoa blimakazu soziteko etorri, dia beti ongoa prest zure soziteko gogoi bideratzeko, formazio aldetik formazio guztia emateko mon, eta alde hortatik zora harri. Bai ezin bazu era batea, bestea, eta esate izut, azkenean eskerrak eman beritugu. Hainbeste jendia bere diruaren bidez, porque hoi ez dugu, oso eskertzekoa da. Eta hemen dakaguna, zu dian, azkenean proiektu hau erakustezunean beste lekutan, esate izue, nola? Aurrekontua, azkenean euskaldunak dirua jartzen duela zuek gauza guzti hauek ateatzeko? Bai, eta kasu honetan ikusi da, hoi dena, azkenean bereien gana bueltatu dela, ez? Orduan oso polita da, alde hortatik. Mila esker egindako lanagatik, eta beharrezkoak direlako Gusta ibilegia eta azkenean. Honelako lanak, baina oraintxe konturatzen gara, tarteka begiratzen dugu gure ingurure, tarteka gauke, geratu eta begiratu egiten dugu, eta konturatzen gara, ze eskertzekoak diren lan batzuk, beraz, eskerrik asko, Joseba Artola, eta mila esker berben lapikora etortziarren. Eskerrik asko zuei ere. Etxeko guztiei beste horren beste, eskerrik asko erregotiarren, bihar gehiago, bihar arte.